Bueno, saiatuko naiz azaltzen zer dan estrategia bat, bai? Atea hau zabalik dago, atea itxi nahi dugu. Giltza sartu, bai? Ixten dugu, baina atea ez da ixten. Zer gertatzen da, bueno, ziur aski trukoren bat beharko da, ezta? A ber, guazen. Bai, bultzata. Eta orain bai, orain itxi da. Bai, hori bezain simplea izan daiteke estrategia bat. Kasu honetan irakurmenaz arituko gara, edo irakurmenari dagokionez, nola egin testu bat ulertzeko hitzez hitz edo hitz guztiak ulertu gabe. Teknika batzuk ikusiko ditugu, estrategia batzuk, truko batzuk ikusiko ditugu hori egiteko. Jendeak erabiltzen ditunak, eta, zuentzat erabilgarriak izan daitezkenak. Adibidez, ariketa batean, lau mendizalek, lau gipuzkoarrek Himalaian ukitako abentura bat ezagutuko duzue, eta orduan testuan azpimarratuko dituzue, ulertzen ez dituzen hitzak. Gero, ikusiko duzue, edo saiatuko zarete, hitz horiek zer esan nahi duten asmatzen, baino importantea, hiztegia erabili gabe. Eta posible da, eta ikusiko duzue erreza izan daitekela. Gero, ezagutuko duzue flamenko irakasle euskaldun bat, eta, esaldi batzuk lotu beharko dituzue, ideia batzuk lotu beharko dituzue, eta, dultzaina, dultzainaren inguruko beste testu bat irakurriko duzue, eta orduan, haren egoeraren inguruan hausnartuko duzue, eta azpititulo